2 metro eta 10 zentimetro luze da eta momentu honetan 357 kilo pixatzen ditu, baina beste 13 irabaziko ditu San Tomas egunerako. Hau da guk emandu naundina, oain arte emandu naundina. Mesfidati agertu da kamera aurrean eta ikuilutik ateratzerik ez du nahi izan, naiz eta horretan saiatu Kristina Saralegi baserritarra. Lotxatia baina bereziki jatuna, apetito handikoa. Kriston pile, kriston apetitu edo horrek. Aspalditik datorren tradizioa da txerriarena, garai batean baserritarrek opari moduan eramaten omen zioten lurjabeari lurra lantzen usteagaitik. Baserritarrak egun batez lana utzi eta hirira joaten ziren lurren errenta ordaintzera. Diruarekin batera kapoia edo txerria ere oparitzen zioten lurjabeari eta bete beharrarekin bukatu ondoren, festa. Eta gero errenta izaten zuen txerriet, eta ematen zioan egu herritako, eta hortik atea zen Santo Tomasen ferie antolatzea. Azken urteetan jakin mina piztu du San Tomas eguneko txerriak eta horrela izango da dudarik gabe aurten ere.